Gaur iritsi da eguna txitak inkubadoratik kajara pasatzeko. Eta lehenengo jaiozian 2 txitak pasako ditugu, ze besteko hendik ez ditu 24 ordu pasa inkubadoran. Nire uste dira, bi horiek. Izkinean daudenak bi horiek, esango nuke nik. A ver. Horta azpitik, Bai, itxune. Mira, txita. Bea ze politia, hori olilla. Ay, que te hace caca. Guain ingo dugu bigarrena hartu. Zein da? Jo, hau izan daiteke, Edo hau. bai? Hau oso handia da. ja, denak Bai, txilu. Nik igual dena pasko nituke, ja, 24 edo ez baina 18 hola pasatu da. Bale, ba. Bestela beste gehiago pasatu. Nahiko seko da bela, Mateo, Seko da, bera, ez de politiak. Venga, hartu, ba. Gusta zuen? Zela bera. Gusten da? Venga, ikutu. Dago beldurtuta beste jendekin. Ja. Beldurtzen ari da. Mira, ze politiak. Guen ja laguna daka, bestea. Bera ze politiak. Egunero mutzen. Baina badare, altzun baten bat jaio lauak kakit, hankak, bizkarren, gaizki. Baina suerte aukideu da, guain gozbentzat denak ondo ari dira, jaiotzen. Ai, hau, sekito. Besteak ez dakit nik beste, Deixo. Bai. Kusi. Mira que pollito. Izena jarri beharko ezkioga. Bai, Ahí va. Mira que pollito. Pío, pío. Pío, pío. Dardaraka daude. Emaizu jana, jana Guen jana pote hau da oso handia, da behainek igual guen ezingo iritsi. Eta hor dut baiek ere jampiskat hor jakak egin du. Zirina. Daudetena txita guzti beraz, jaten hasi dira. Ze, namakite denbora guztia hola. Itxoin, mesedez. Bida, eta guain seinale bada dena daude fokoan oso gertu. Orduan seinale bada, guainik bero pixkat etzaiela gaizki etorriko da. Orduan ingo jau, meratzen ingeu. Lehioa. Lehioa erakutsi? Lehioa hau da. Oizetako da? Bero asko badudin badakate edo, gero
irikiten dieu, eta bestela itxi. Oso da. Eta guain? Ya está. Ja. Hau, guain, pasa ditxeu hiru. Hiru hauek aukeratu ditxeu ze zian sekonak zeudenak. Da orduan beste pentsatze dugu guaindik geixo egon behar dutela.